pekatari. Gaur, atxeterik ez plataformako txapu. Haupa entzuliok, hemen gauz, gure konfesionari zuegaz, gure Aitor Pekatari tarte honegaz, elkarrizketa tarte honegaz, eta gaurkuen telefonuen bestaldien deku, esan du moduen, atxondoko atxeterik ez plataformako txapu. Haupa txapu, arratsaldeon. Epa bai, arratsaldeon bai. Arratsaldeon, eskerrik asko gure laizia irrati honetan egotiarren eta zure hitzak eta gugaz konpartitziarren. Eta bueno, gure Aitor Pekatari honegaz, gure elkarrizketa honegaz hasteko, aipatzeko atxeterik ez plataformi hori Euskal Herri mailako plataforma bat dela, HT proiektuen kontrakue. Da, HT abiadura handiko tren hau 2005 sortutako proiektu bat da, eta berez Bilbo Gasteiz eta Donosti lotzeko asmuegaz sorturiku, ezta? Zuzen abil, txapu? Bueno, bai, igual denbora aldetik zarrago da, gurotesan proiektu ebera, hasi 1987 hasi zen urtetan apurra proiektu, eta larogeta beratzi zen, 1989 zen argitaratu ebien esan daigun apurra proiektu, eta bueno, hori bai, gero obrak hasi eta bai hori 2005-2006 urbinan hasi zen lehenengo puntu izen zen, baina bai, atzeten proiektu aspaldiko gauza bada, eta burrukipe bai gora berazko izan dituz, baina burrukipe 30 urte baino. 30 urte hori zin daurrengo galderi, no sortu zen, atxeterik ez plataforma hau? Bueno, aldaketa asko egon dizbe bai, bere denboran hasi izan apur bat atxeten aurkako asamblea da izan zen, 86 sortu zen, eta gero 2001 ez bana zerratzen, atxete gelditu elkarlana sortu zen be bai, apur bat atxeten aurkako asamblea da, sindikatuek, baserritarrako lan jente gehiago plataforma moduen, eta bueno, gero bere atxeten aurkako asamblea da lagai eban 2010 edo lan uste 2010-2011, eta bueno, gero elkarlana be bai olako bajoitxo bat izan da, eta gero apur bat oin esan daigun oin geratzen dizela talde soltiek. Esan daigun apur bat Euskal Herri mailan, herri ezberdinetan talde soltiek dauzela, ez da olako sare oin saiatu gara kanpadak inori sare etxen apurra, baina bueno, oin esan daigun azken hamarkadan gutxiko labera talde solti dauzela inguru ezberdinetan. Nafarroa nahiko forte dabiz, Arabako alde batzetan be bai, eta guga hemen Durango aldetik da, atzondo hasi zen apur bat olan, eta saiatzen gabiz, badino Durango, Elorrizio eta dan apur bat. Hori, berez be atxeterik ez plataformi, beste herrizitara be zabaltzi, ezta? Bertako herriko jentie be bultzadatxue monde izen, ezta? Bai, hori da, apur bat, atzondo sortu zen indela 3 urte igual, gero apur bat, konfinamientuen hasi zen obrak eta hori baina apur bat alina hasi zen jente atzondoko hasi ginen atzondo inguruko jente bat zen, eta baina be jente bai den multzo bat euen, elortzen be bai, eta gero hori kanpada eta gero lortu gune da be bai apur bat hori zaretu gendun gehitxua horre hiru herrizek, eta hori lortu da be bai, kanpada eta gero olako beste txispatxo bat hori zure aberre barri do pizten dan, eta lortu da be bai Durangone talde txoa sortzie. Ondo. Eta, hor gabiz apur bat, oin Durango aldeman zelan landu, eta estrategia eta metodologia barrizek eta aiken, eta, txarrak eta aiken, eta apur bat estrategia berri bati. Ondo, basabizi ebierri norduen apurke. Gero inguber bat, akanpadien inguruen eta, ze harintxu hau, gurugo apur bat, zuen ikuspegize edo, zabaltzi, ez? Ja, irrati honen bitartez, bakigu, abiadura handiko trenan proiektue hor dauela, ez? Eta, badauz bi hildo, gobernutik botena bien mesue edo da, hori, berez proiektu hau, herrizientzako dala, ez? Gero herriziek erabili da izen, eta gero badau beste hildo bat, interes ekonomikuetatik abiatute, herrizien herrizieri kalte egin dotziela, ez? Hauren benefizio ekonomiku gaitik, ez? Zein da zuen ikuspuntu HT proiektuen inguruen, olan modu generalien? Bai, luzi izango zen, baina, labur bilditzeko, atzeten impactue, bai, ekologikoki oso handiz izango da, bai, ekonomikoki, kriston gaztu izango da, eta sozialki bai, eragin dauen gauza guztiepe, bai, eragin oso handiz izan da, zenbat, baserri bota da biestan, nekazalguniek eta apurtu, zatitu, mendizek, eta, esan daigun beti jorratu da, hori apur bat ikuspuntu horretatik, ez, bai, ekologiko, bai, kalte ekologikoe, ekonomikoek, dan gasto increíble, izugarrezko gasto edala, eta gero sozialki behar egiten da guztiz. Ez apur bat horre hiru heldu lotute, apur bat hori gero klaru dauna, ez tala beharrezko ez. Haure badakizie, da proiektu bat ondela 30 urte sortu zala, bere denboran igual, bombo haukinak aurentzako lan oso beharrezko zala, Europakin lotxeko, ez dakidea, baina,
argi ikusi da denborakin ez dela obra bat, leku askotan, ez da lehen ezuk esan duzu moduen, hau da Donosti Bilbota Gasteiz lotzeko, baina gero apurtu da esan transferenika Europatik eta lotzeko, baina leku askotan ez da hau obra hau hemen moduen hain esan da, hain baliogarritzat emoten, ez da hotzi importantzia emoten da leku askotan atxeratuen jabe eta ez dutzi atzeteri hori. Hemen ez da Euskal Herrien beti egon da olako diru gozera, partido politiko batzun aldetik, eta hemen hor jarraitzen dabe, naiz eta jakin ez toila izinora jungo, baina hor jarraitzen dabe, haurentzako, konstruktora batzu diru banatzen dabe, partido batzute apur bat olauren negozizuela, eta beti esan duzun herrien txat ez da. Hori, ez, azkenin hauren interestatik abiatutako proiektu bada, ez, hauren interes ekonomiko eta sozialetatik abiatute, baina ez da herrizek eskatu dauen proiektu bat, berez, ez da? Ez, hori da, herrizek inungo da imposatu den jozkuen proiektu bat, aziratik, gure esan, beti egon da desinformazio, beti egon da aurrera gure dabe proiektu askoen, eta barriñaki aurretik norpa ipinen dabe, bai. Barriñaki amalurre, barriñaki pertsonak, baserrizek, herriko gauza, antzinako gauza, barriñak idana, bakarrekin da diru goze bat dekie, eta, horren kontra bebegiz esan, gatze izeten da beti goikuen kontra burrukatziez, eta nadeki alde, baina, guke beti animau dugu, hau dala olako gauza bat, kontra biakola, ez? Ez dira inora, danon kontrarako, danon txarrerako dala, urte esan, onerako igual izin alda, aberatzen alderako, enpresari zuen alderako, baina Nikolan Holandabe ez dut ikusten hain onura izango da nik aurentzako, izen bia tren bat egiten bada, egiten da benen bebai, ez da defizitarizu izango dela, eta bakarri dotzen dauela, Donostitik Bilbora, zenba jente juten da egunien, eta holan danokalko dau, ez, bebai, badabiz bebai jolazten apur bat dituen, txarre prezisuaz, ez, lehen oso karu izetan, jente eskejetako eta hori, merketu injabila esan dabe, baina ez dakit, hor da izapurra proiektu jolazten da jentia jolazten. Bai. Da, ganera be, aipatu zu txapu, baserrita be, botada bezala, oker espan hau, astion izen da, Irazola ausoko zubize be botain jabie, bertan be ausokidien babes ikaragarrez egon zan. Ni be bertatik pasau nintzen, bierrera bidien, dan egon zan ausokidiek eta agentian egon zan goizeko ordu txikitatik, arratsalde arte, gaber arte, babesa emoten. Orokorrien, zuek plataforma, atxeterik ez plataforma moduen, babestute sentitzen zari herrizien aldetik, babesa sentitzen dozue? Bai, parte handi baten bai. Lehen esan dute moduen, burruki denbora asko daru ez, 30 urteko burruka bat da, eta, bere gora berak izan ditu ez, baina, bai ikusten dule gauzak egiten du zenien eta herrizetan eta bai atxondon, bai hori jente herritzen erantzune dau da, herri gehienak kontra dau ez, atxondon adibidez, bere momentuen izan referendun ebe bai, ez esko borobi urten zan be bai, eta bai ikusten dule, momentu asko aldatu diesela, ez? Bai Euskal Herri mailan generalien kale girue, burruka, mugimendu sozialen burruka hori asko aldatu da, bai, kaleko girue bai asko aldatu da. Eta, gu saiatzen gabiz, apur bat aldaketa honekin bai gupa aldatzen beste metodologia batzuk eta lantzen eta lan, baina, respaldo bai ikusten dule jentena, bai ikusten dugu apur bat egiz esan, kantzantzi zuen ekie, eta apur bat, urte asko diez, eta bai ikusten dule jentien apur bat inguruen desesperazin apur bat, ez? Bai ikusten leku askotan ja aurrak hasi diezela, eta, hasi bai, baina gure tesaron kaurrik ez da behin, uneko iruro goizen ez da behin, adibidez herri batzuten, Durangon ikusten da ja esan aldo sostea gain jedau, baina da bina da bakarri eta pilarrak eta jarri goiko hori, baina enkaten nahi guztiek gauza asko dekizela itiko, ez? Eta igual lugar apur bat, bai olako, ez dakit, desesperazio edo apur jentia apur bat, hauen goingo dabe, eta apur bat, olako itxikera batera, ez? Baina, gauzak egiten dugu zenien eta holan, bai ikusten dugule enten erantzuna. Igual ez lehenko momentuen lehen atzete buruka Durangaldien hain pilpilien eguen 2006, 2010, zorro obrak hasi zienien, hor beste giro bat eguen ez, baina oin da, denbori eta egori bai aldatu egin jau, eta baina bai ikusten dule gauzak egiten duzu nien jentie kontra dagoela, proiektu honen kontra. Bai. Da ganera, babesan gai honegaz lotute, lehen aipatu duzu moduen, hasieran aipatu duzu moduen, akampadie behin zainuen, bertan atxondon, ni daki dela, izin zan orako ekitaldi izugarri bat, bertaratu zan hainbat persona, hauren babesa emotera eta apur bat dinamika horretan sartzen. Zuek plataforma moduen zelan baloretan dozue, egin zan akampadie atxondon?
Bueno, egin gendun, gero valorazioa asamblea egin gendun, apur bat horrebili ginen talde motor edo apur bat, elorrioa bagin eta atxondoko jentie, organizazioen zan dengun hiru herri horiek egon ginen, naiz eta gero kanpoko beste laguntza batzuk egon, baina apur bat asamblea motor moduen horrek egon ginen, da valorazio oso positibo izan zen, guretzan, hobetzeko gauzak, gauza teknikoak eta kanpadako gauzak hobetzeko, baina gero, más o menos, nahi gendu zen helburuek lortu ziren. Guretzan ekonomiko, batez de konezenek iguzela jongo zan dena, ekonomikoki nahi kondo urten zan, eta gero beste parte batetik bebai intentzio esan apur bat Durangalde zaretxie, eta gero Durangaldia ez batera bebai Euskal Herri maila zaretxie bebai, Horregon zan apur bat eskakizun bat bebai Euskal Herri mailatik, atzondo izin dela haurentzako pilar bat moduen, atzondo, izin da azkenengo lekue obrak hasi diezena, arrazoi ezberdinek gati, momentuen udaletxiek nahiko presinio sartu ban, eta legalki gauza asko egin zan obri atzeratzeko, eta, atzondo izin da, igual azken leku apur bat, jentintzat Euskal Herri mailan izin da punto bat, como oasi bat moduen, oinartez diez hasi beste lekuetan obrak hasi ziren, eta, horregainik erabak izan apur bat horregon ginen, esan gendu, momentu da igual apur bat hori zue barrio pisteko, eta bere lortzen dugun, eta, egiz esan, nahiko harrera oso ona egon zan Euskal Herri Durangalde mailan, Euskal Herri mailan, eta gero bai lortu diesela gauza batzuk nahiko positibo, dauzen talde txoiek elkartu, ezautu jentie, eta ingabiz apurra balen esaten, bai metodologia dinamika berriz sortzeko asumuak Durangaldien, eta bai Euskal Herri mailan, bai lortu dan apurra guzti hau zaretxie, eta oinaziko gara apurra gauzak pausuz, metodologia ezberdinekin eta hori apurra, baina egiz esan oso positibo izan zen, da naiz eta organizazioen ebile ginen jente asko, oso gorra izan zen, jatekue, gana ondo lotzi, eta lan guke asko ez ginen disfruta, ez ginen asko disfruta esan daigun, baina, oso positibo izan zen, nahi zien helburuak lortu ziren. Da, ipatu dozu, zuen helburuetariko bat, izin dela apur bat Durangaldien, edo, Euskal Herri mailan, HT-rik edo HT-en kontrako plataformia, apur bat, esaretzi herri desberdinetan, Etorkizunerako beste helburu posiblerik edo ikusten dozue, ala zelan ikusten dozue zuen helburu hurbila? Elburu urbilena izen zen apur bat hori, zaretxi apur bat hori, eta barrido piztie grin hori, borroka grin hori, atzeti hori nioin bari dauela, geratu leikela, eta, apur bat nahi duguna da, apur bat jentie barrido berpiztu borroka honetan, apur bat gure intentzioan dizina da hori, zati jentie hau ez dauela bukaute, atzeti ez dauela bukaute, ez dakik bukatuko da bien edo haure darnan gainetik bukatu gure da bien, baina egiz esan ez teki klaru bez, behitu zelako atzerapena dekien, lehenengo 2000 baten gure dena baitu, gero 2000 noin ez dakik haure elpetnoz, Horino gauza asko hiriburuetako sarrerak horino ez dakik zelan den bide esan, leku askotan horino obrak inbari, azite bai, leku guztita azite dauz, baina ez osaben zote, batzuten leku batzutan gehitxo da bestatutan gitzi hau, baina hori, guk apur bat gure helburue izen dena, nahi dugu apur bat hori dala, apur bat Durangalde maila barri burroka grin hori sortzi, da, atxete geratu aldala eta jentik kaleratzi. Oso ondo, Txapu, benetan, zuek ekin dozuen bierra eta eskuartien deko zuen borroki, benetan ikaragarriz da, ekin dozuenan esfortzuek, gauza guztiak antolatzeko, manifestetako, ekintza desberdinek eta sortzeko, benetan, laiziarratitik, besarkada bero bat atxeterik ez plataforma guztieri, eta bereziki zeuri, eta atxondoko plataformieri. Eta, ja amaitzen junbiu, gure Aitor Pekatari tarte honegaz, gure elkarrezketa honegaz, da, ipatu dugu moduen, hau da, gure laizia erratiko konfesionarizu, ezta? Orduen, zu elkarrezketatzen zaitugu, eta oin amaieran, aitortu behar dozkuzu, esku hartien, dekozun edo ukin jozun pekatu bat, izan alda, zuri etxapu, edo atxondoko atxeterik ez plataformiena, akampadagaz lotut, edo, konta izkuzu zure pekatu txikiren bat. Ez dakit pekatu edan edo nik uste ja parkatuta eguna zena, baina, adibidez, aurreko barikut aztelenien enitzen lanera joen. Gerra enitzen joen, atzete lehen zu komentatu duzune, hau iroazulako zubileko eta bebielako eta han egon gilako. Bale, orduen ez da parrandan izin da burrukan, a pie del cañón, ez da moduen. Hori da, lehen esan dugune hori, barrerek idik pekatu edo hori, zerrian bierrera, suerti deke bai, aukeri deket, gure lankidiekin eta zuzten harreman hona dekogu, gure hartien egiten dugune kasari segara, eta, dekogu lan zaintza dekogu, daren gainetik, eta, hori beha lurraren zaintza danez bebai, eta noberan zaintza bebai, dekogu hori aukerie,
Orduen ez tegozu pekatu handiri izu txapu, Ez tegozu pekatu askori. Horrega, hori, pentsetan ebilina da, zolan, pekatu kontetako, gero batzu bada, konta... Ezin jesenak, ez da? Ezin kontau, baina, gurut esan bat, pekatu bat oniolan, ez hori, apur bat, hori, baritura bat zilenean egon ginela lanera junbarik. Piperreina, baina bierrien, Naizta, bierrien eskunan bierrien, Oso ondo txapo. Oso ondo. Ba, bueno, ja onarte heldu da, gure Aitor Pekatari elkarrezketa tarte hau, benetan eskerrik asko, ilusio asko josku, zuen atxondoko atxeterik ez plataformagaz elkarrezketa bat lortu alizetie, eta gure entzule guztieri bai zuen mesuek eta helaraztie, zike beste barik txapu, besarka da bero bat, da eskerrik asko. Ba, eskerrik asko zuei bai, eta gure zunien badakizu nun gauzen. Oso ondo, venga txapu, gero arte, besarka da bat. Gero arte bai, ondo segi.